Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Kaixo eta ongietorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara. Zipotz jaietan badugu arte urbano edo hiri artearen inguruko espaziotxo bat ere bai, eta nola Groseko indarrak surf taldearekin izan genuen halako errepasotxa bat beren egitarauaren inguruan, gaur grafitero bat dugunez gure mikrofonoetan, gustatuko litzaidak ere bai esatea, Urban Amairu kolektiboak parte hartzen duela Groseko jaietan duela urte pila, egiten dituztela ostiral arratsaldetan halako grafiti erakustaldiak eta breakdance erakustaldiak eta bar, eta aurten gaina larun batean ere bai errima txapelketak eta horrelako gauzak antolatzen direla Saueseko frontoian. Beste guztia ostiralekoa txofreko enparantzan aurkituko dezue. Eta hau dena zergatik arte urbanoa eta horrela, ikusiko zenuten tituluan, gaur grafiti gile bat dugu gure mikrofonoetan, uojo izenekoa, eta ez balin badezue izena ezagutzen, zuek itxoin, ze Donostiarrak balin bazeate, beren irudi ikonikoa dena ikusi dezue, bai ala bai, 10.000 aldiz. Ongi etorriak, solasaldi berri batetara. Marruma Kulturala. Esan dakoa, ongi etorri, guojo, zemuz? Kaixo, arratsaldeon, oso pozik nago, eta mi esker, onbiatzagatik. Lehenengo, guojo, izena ezakin dondi datorren, eta ezakit esaten dan guojo, edo wuhu, edo hola, edo... Hori bai, guojo esaten dut, baina bakoitzak bere erara hauskatzen du, eta bere polita da. Eta nondi dator? Hasieran hasi nintzenean batez ere sinadura gehienak bakarrik 3 hitz zituzten tala, 6 letra, eta hau zen pixka bat luzeagoa eta pixka bat bereziagoa. Beste sinadura batzuk igual ikusten dituzunean, dituzu oraintzen, baina guojo bai dela zerbait ikusten bali badezu behin, ja goratzen zea izen horrekin. Eta, zu... grafiti gilea, ez dakit kale arte gilea edo, baina txikitati datorkizu marrazteko gaitasun hori, gogo hori edo? Bai, nik uste dut, pertsona guztiok, txikia garenean, marrazteko behar hori dakagula, baina gero, helduak egiten garenean, igual esaten digute hau eta inpolita, eta marrazteko gogoiek kentzen dizkigute, baina denok dakagu, nik uste dut, dantzateko bezala, behar hori barruan. Zure marrazkiak, lehenengo esan barko dugu zein den irudi ikoniko hori, mesedez? Izango zen izartxo txuri eta beltz bat, traje batekin, eta batez ere niretzat, importante dara, irribarre handi bat dakala. Bost puntatako izarra, smokinarekin edorrela, gero ikusi dugu eraldatzen jundala segun gaia eta horrela, gai ezberdinekin, gero sartuko geanak eta bar, baina esan dezu txikitatik izan degula marrazteko gaitasuna eta izar horrek sinpletasunetik edo badauka aur marrazki edo errestasun... Bai, zerbait oso naiz da, eta txikian nintzenean eskolako liburuetan, egiten duen marrazkitxo bat zen, bai. Txikitatik datorkizun izarra da? Bai, arralako antzeko marrazki bat, egiten duen txikian nintzenean, eta grafitiarekin hasi nintzenean, bakarrik letra jartzen dituen. Baina, batean aldaketa hori egin nuen, eta izarra niretzat jendearekin konektatzen duen zerbait. Zer jende asko igual letrak ikusten dituenean, ez ditu irakurtzen, baina izarra bai dela zerbait, horrekin gelditzen zaren, konektatzen dula. Ni jakin gabe, kukalean ikusten ditugunean grafitiak eta horrela, batzutan ikusten ditugu tekeoak edo sinadurak, beste batzutan leterina edo olako zerbait oso artistikoa eta batzutan kostatzen duna irakurtzea ze jartzen duen, beste batzutan marrazkiak edo muralak inkluso, zunon kokatzen zera gehien bat? Niri kalean gertatzen diren gauz guztiak interesatzen zaizkit. Orduan niretzat grafitia maite dut, grafitia bai izango ziren letra horiek, itzalaekin eta dena, baina kaletan agertzen diren margoketak ere bai,
te quiero Lucía, no sé qué, txorradak ere maite ditut, eta komunetan agertzen diren sinadu haiek, bai, hau guzti horiek oso interesgarriak iruditzen zaizkit. Eta zure marrazkiak izartxo hori leku askotan ikusi dugu, Wojo firma ere bai, baina ze leku bilatzen dituzu marrazki jartzeko edo? Niri batez ere, bi gauz, ale batetik, toki publiko eta zentriko bat gustatzen zait, eta nire irudia ikustea, hori beharrezkoa da. Eta beste alde batetik, normalan bilatzen dut, olako pertsiana abandonatuak, edo toki batzuk nun izarra ez duen molestatuko. Ze askotan ikusten dut, igual, garajeko batea berritu dutela, edo fatxada, eta grafitu bat egiten bali badezu. Bizilagun guztiak, bizkorratuko dituzu edo aserretuko dira, eta nik ez dut hori bilatzen, bilatzen duana da, nire grafitea, hiriarentzat erosoa eta polita izatea. Hala ere, dedikatzen zea gauza batetara dela ilegala, polizia jarraitzen zaitu. Ez dakit, hor dagoen xagukatu jokua edo nola dijoa. Bai, ni hori asko maite dut, eta beti esaten dudan zerbait da, grafitia izatez ilegala dela, ilegala ez bada, ez da grafitia, eta nire joku hori asko gustatzen zait. Bai, esan bezun bezala, katu eta raitoiaren joku hori, kalera ateratzen naizenean, gau batean, eta denon ondo ateratzen baldin bada, etxera bueltatzerakoan, da como gabi bazidet. Eta, a ver, nola planifikatzen dezu hori, zeren azkenean ez dakit bakarrik ateratzen zeaten, edo kolektibo batean pixkat vigilatzeko kale iskinak, edo nola gauez egiten dezu. Bai, normalean bakarrik ateratzen naiz, ni oso eroso nago bakarrik nagoenean, normalean igual bazteazakenean, lagunakin juten zera, eta igual horretzago da, ze lagun bat jaitek iskina, pixkat vigilatzen, baina, ni bakarrik nahiko eroso sentitzen naiz, eta hori, askotan igual toki batera juten nahi margotzera, eta dena argi ikusten ez badet, eta margotzen, ni horretarako ere naiz pixka bat paranoiko, ikusi badet dena, leioak, kotxeak, no seke, eta dena lasai baldin badago, aurrera. Ostras, grafiti pila bat egin dituzu, askotan sentitu zea lasai. Bai. Eta leku batzu dira oso zentrikoak oso, Bai, batzutan hori kotxeak entzun behar dituzu, eta kalea pixka bat, kalea irakurri esan diteke. Hemen grosen 11ko zea baten gainean osea, urteak pasaitut ikusten izar bat da. Bai, hori gainera oso berezia izan zen, fatxada guztia blankeatu zuten, pare bat aldiz eta izarra mantendu zuten. Garbitzaileak egin zuen izarraren silueta guztia mantendu zuten. Tekin polita egin zitzailean. Eta azkenean, haude dokumental batzuk, gero Banksyrena eta horrelakoa, gero jakin dena ez dela benetan egiazkoa dena, baina ez dakit egiten diren kolektiboak edo grafitigile batzuen artean horrelako babesa edo egiteko artelan batzuk, edo bidaiatzeko egiteko artelanak, artelana dituko jot, ez dakit ados zauden. Bai, niretzat, espresio artistikoa da, hori argi dago. Vale. Eta orduan ezakit gelditzen zaten bidaiatzeko, egiteko grafitiak beste leku batzutan, ze azkenean ezagutzen ez dezun leku bat, ezakit. Bai, niretzat grafitia maite dut, hau da betirako izango dut zerbait, hala ere ez nago obsesionatuta. Orduan nik bidaiatzen dudanean marrotzen dut. Eta noiz bait ere hori egin dute lagunekin, Belgikatik, Parisetik ibile ginen, horako bidaiak egitea, gustatzen zait, baina normalean askotan izaten dira batez ere, trenak margotzeko, ze modelo batzuk bakarrik hiri konkretu hartan daude, eta modelo hori margotu nahi badezu, joan behar zera edo Parisera, edo Berlinera, edo era gutxi Italiatik ibile nintzen, oso modelo polipa dago. Osa, obsesionatzen zeate trenen modeloekin. Bai, grafitia trenetan hasi zen, eta niretzat hori da, lo más puro, ez? Nik editu. Osa, da pixka rapa bezala, ez? Bai, izango zen como ilegalena, eta bai. Old school. Eta misioak ere, prestatu behar dituzu, nago de kamara, nondikan sartu, nondikan atera. Ostras.
Baina, ni berez nahiago dut kalean margotzea, eta nire grafitia hor gelditzea, trenetan, normalean, bi ordu irantzen du, garbitzen dituzte hurrengo egunerako, edo tren askotan ez da ateratzen margotuta bali badago. Baina, bueno, jendeak dakan como sesiorik ulertzen den, eta polita iruditzen zait. Eta, bueno, bidaiatzen duzu, batzuta marrazten duzu bidaian zaudenean, zein da urrunen edo berezien margotu duzun lekuren bat, edo... Bueno, lagun batekin lanagatik tala, Los Angelesen egon nintzen, pare bat astez, eta hor oso grafiti potente batzuk margoten dituen, Venice Beachen tala, eta da como oso toki simbolikoa, hor dagoen skatepark bat, eta da como spot mitiko, no, grafitiaren munduan. Eta gero, pues bai, Turkiatik ere ibil nintzen, hor 2 hilabete, hortikan pixka bat, galduta esan daiteke, eta desente margotu nuen batez ere Istanbulean, bai. Los Angelesen nola, hemen balu izan genuen, Nueva Yorken esan zuen oso ilegal, oso jarraitua zegoela grafiti gintza, eta orduan estentziak jartzen zituztela, dala paper bat kapaskorekin, baina margotua, eta itxatxi, eta ies egin. Dala pixkat ilegala, baina ez dala ilegala margotzea bezala. Ez dakit Los Angelesen, noa dagoen gauza? Pues bai, polizia desente zegoen, baina, bueno, grafitia ezin da gelditu, beti egingo dira grafiti regio, eta da. Hor gainean, hori bideoklipetan eta alako serietan ondartzarena eta horrela beti grafitiak eta ikusten zian, jartzen zituzten beraiek, telesaietan eta horrela. Bai. Eta hori grafitia estatu batuetan hasi zen, hor margotzean irezatere bai, oso simbolikoa izan zen. Esan dugu grafiti gintzan zabiltzala, baina gero ere bai, nolate dauan estensila eta horrela, beste arte erabilera batzuk erabiltzen dituzu hola kale arte gintzan? Bai, igual gauzoiek sartuko ziren, ez ziren grafitia izango, igual izango ziren, street artaren mundua sartuko ziren, edola, baina niri beti danik batez ere material ezberdinak probatzea gustatu zait, eta bai kartela jarri ditut, plantillak, pegatinak, egurrezko letrak, denetak egin dut. Eta niretzat interesanteena da, hori material bakoitzak dakan berezitasun horiek aztertzea. Eta referente de influentziarik daukazu? Referente, bai. Batez ere, orain Europan egiten diren gauzak, Alemaniako jendea, oso potente dago. Daukate berezitasun bat edo ez dakite zer, ni grafiti gintzen. Koloren erabilera eta letrak, bai, nahiko bereziak dira. Bueno, arte derrik ez dezuik, ez atoz arte derretatik zu? Ez. Eta alako klasikoetatik edo horrela, zati? Zure Instagrama behiratuz Magritte kuadro bat egin zenuen behin zipotzetan, eta ez dakitan bereziki gustatzen zaizulako Magritte edo... Bai, Magritte asko gustatzen zait, eta, bueno, kulturan ibiliren euskal artista guztiak eraso maite ditut, batez ere Oteiza. Kamiseta bat ikusi nintzen horrein. Basque artist. Nestor Basterretxearen usoarekin, Oteizaren konjunto bazio, aizaren horrazioekin, eta gero nire zartxoa, jartzen, baski artist, emisa bat el bazio hori, ez? Kamisetaik ez ez batea? Ez, normalean, ez zait, izarra, esaltzea gustatzen. Osea, niretzat zerbait ilegala, eta nik niretzat egiten duan zerbait. Osea, beti da nik, jendea dama urteak esaten kamisetak egiten ditu dela, edo zerbait, baina ez dut izarra saldu nahi. Bravo. Oso ados. Bueno, gero ere bai, haukazu... Zakit, esango nuke bi aktivismo mota zure grafiti gintzan, batetik lurraldekiko, bai palestinarekiko, bueno, ikusten dezuen on gauden. Bueno, ez dugu esan. Gaur da lehenengo aldiz grabatzen degula Marruma tabernan, festa bat dago hor elkartean, eta bueno, esan dugu, gaur Marruma itxita zegoenez, aprobetxatu dugu, eta
Donostiarrak ez zeaten guztiak, bakizue ikuste dezue nola da naudena, oso politikoa dela, eta Palestinarekin eta Israelen kontra baukagula gure zea ere bai. Baina, hori, Palestinan alde eta egite dituzula izartxoa hor banderarekin, Sahararen alde ere bai. Betidanik ere asko gustatu zait, alde batetik bai, nire militantzia hor dago ez, eta gauzatxoa egiten dituten ere kabuz, Palestinaren alde, dela. Baina askotan ere asko gustatzen zait elkarte ezberdinekin kolaboratzea. Eta elkarte pila bat jarri da kontaktua nirekin. Eta Sahararen adibidez, urtero egiten dugun zerbait da, ze urtero Gipuzkoatik 2 kamioi atratzen dira. Sahara dut, bi trailer, janariz beteta. Eta urtero margotzen ditu, eramagoia igual, urtero margotzen, da benetat oso proiektu polit bat da. Eta ere azken aldian egan, ekin kolaboratu dut, dela Euskal Herriko sexu askapen mugimendua. Eta, eraso homofo batzuk jaso nituenez, beraiekin kontaktua jarri ziren. Eta, horako elkartekin elkarlana asko gustatzen zait. Oso aberatgarria da, uste denontzat. Hortan sartuko gero ere bai. Eta hor, eskatze dizutenean kolaborazioa, zer da, egiteko kartelak, egiteko margotzeko beraien pertsiana, o zer? Askotan da pixka bat libre, aber niri zer burratzen zaidan, eta beste batzutan, mural bat, edo trailera margotzea, edo lokaleko pertsiana, edo horako bat, denetarik. Aurreatuko dugu, ze hau igotzen dugunerako ja ikusiko zenuten, gu gure Marrumako pertsiana margotzeko eskatu diogula. Desente da, desente, baina akzidente batzuk egon dira, eta baina gaur margotuko dugu, ikusten dezuenerako, erakutsiko ditzuegu prozesua, hori ere bai grabatu nahi dugulako. Baina, esan dut, 2 linea edo ikusten dituela zure borroka hortan, lehenik lurraldeak eta horrela, baina gero ere bai mezu politikoak, transfoboen kontrakoa, arrazismoaren kontrakoak eta bar, eta horrek eraman zaitu azken urte berotxu bat pasatzea. Hasieran ez nuen ulertzen, baina ultraeskuinak izarraren kontrako kanpaina bat abiatu zuen, eta hasi ziren, esbastikak eta stop LGTBI, eta fuera de general, solako mezuak agertzen. Hasieran ez nuen ulertzen, eta mingarria iruditzen zitzaidan, baina buelta eman nioan, eta hori da, gauzak ondo egiten ari garegaren seinale bat, así que bala jarrituko dugu. Bala jarritu ez, gure aktibitatea bikoiztu dugu. Ni lema batzuk hartu ditut, hau gerra bat da, azken aldian ultraeskuinaren alde jartzen dezun firmatxo hori. Baina, hip-hop es antifa o no es hip-hop, all you need is therapy, love ordez, ongi etorri refugiatuak. Oso, dia lema batzuk eta askoz gehiago daude, eta jendeari proposatu nahi diot, ikusteko zure Instagramean holako lemak, zein da zure sare soziala? Zure Instagrama? Izan @wojism, wojo da sinadura, eta is hori esan nahi du inglesez, repetición de algo, orduan hori izena polita iruditzen zitzaidan, Instagram mentzatzea azkenean da hori izar askoren bilketa, Vale. Kolaborazioen artean, nahezu egin menzionatu norbait edola, o... Gehien lan egin duan elkarteekin, bat egan izango zen, eta Saharako lagunen elkarte bai, asko maite ditut, eta beraien lana asko eskertzen dut, oso lan indartsua egiten dituzte biek. Eta gero grafitiaren munduan, niri maite ditute bai, Enigma, Freno, Anus, eta zauek. Mira, ez ditut ezagutzen, hasi que... Aterarekin bidaiatzen dut, eta bai. Anusekin batez ere oso bidai polit bat egin nuen, Belgika, Paris eta Holandatik, tren desente marrotu genituen, eta bidai horiek ere oso politak dira. Ez dakit sartzen ari nahi zen beren general batean, baina ohikoa da izarraren ondoan beste ikono bat ikustea. Bai. Nor da? Hori izango zen Aluaren neska, hemen inguruan ibiltzen den grafitera bat da. Niri berarekin margotzea asko gustatzen zait, hip-hoparen mundua eta zer grafitia beti izan da gizonen mundu bat. Eta
beste alde batetik, bera zitzen alu horiek marrazten, ze normalean kaletan, zakila tala ikusten genitun, eta edozin pertsona zakil bat marrazten daki, ez? Baina inork ez zekien aluaren parteak, ez da neska gaztetxeak dela, en plan, ez zekiten parteak margotzen, eta hori, marraztu daiteke alu bat, zakil bat marrazten den bezala, ez, ainarretza. Bueno, beto dago margotua. Ez dia hiru trazo, baizik eta jendeak ikusten duenean, eta ez dia la txikia, precisamente. Bueno, normalean kontratatzen zaituzte horrela lan bat egin nahi dunean edola? Ni inoiz eten nire burua aurkeztu dola, lan bat bezala. Baina bai atrazizki lagunen tabernetan, edo komertzioetan, edo kolaborazioak bai egin ditut. Baina hori niretzat ez da lan bat, niretzat hau egiten dudana. Eta, bueno, ja laizter zipot jaia datoz, hortik ikusiko zaitugu? Marrazten da? Bai, urtepila, eragoatzen eta jarraituko dugu, bai. Eta mian esker urban treferi, bai. Urban amairu, bai. Urtero dabiltza hor, beraz, eskerrik asko, egongo bea baira, eta bazuei, bira, jarraitu dezakezu Wogins, eta marruma kulturala jarraitu nahi dezuela? Jarraitu. Nahi dezuela eman atxegin dut? Eman. Nahi dezuela hemen azpiko botei guztiai? Eman. Oberena izaten da beti Telegram kanala jarraitzea, hor jartzen dugulako zer egingo dugun datozen asteetan edo agenda baten moduan edo, eta baizu, hor egin, eta datorren kurtsorate. Aio! Aio! Marruma kulturala.